Gainera, nik esango nuke ez dala erresa bizentzutan, ez? Alde batetik kasu konkret, o sea, kasu batzutan euskarazko eduki gutxiago, bueno, sektore batzutan hobet esan da euskarazko eduki gutxiago, baina bestetik dago zailtasuna topatzeko eduki hori, ez? Justo orain, bueno, nik YouTubeen bideoak egite ditut eta orain dela denbora bat egin un bideo bat esaten una oso zaila zala euskarazko filmak topatzea. Oso zaila zala jakitea nun zer zegon plataformetan esan nahi. Zen, bueno, Euskal Inkoins beti agor. Osa, hori hola. baino oso zaila zan plataformetan topatzea. Eta orain nago egiten, bueno, orain egin dut beste bideo bat, zen hori aldatu egin da. Hori aldatu egin da, besteak beste, bueno, gauza asko gatik, baino besteak beste nik jarri etorren, aldaketa horren simbolo bezala, zer non ikusi. Eta jak hemen zer non ikusiko kide bat dagon, ba, pixka bat kontatu, nola sortu zan proiektua, zergatik sortu zan, zer moz dijoa? Ba, sortu zan behar izan batetik, ez? Azkenean geuk be ikusi dugu azken urte bietan edo apur bat eduki gehiago hasi dela bikoizten eta plataformak hasi direla euskarazko edukia sartzen, bai egero plataforma horren barruen ez dago lango bilatzailerik edo ez dago hizkuntzako atal bat edo esaten duzuna euskera, zer dago, hau, ez dago langorik. Orduen behar izan horretatik, apurbet jenteari errazteko, hasiera baten, beti esaten dugu gurasoi errazteko, umei jartzeko pelikulak eta, bai, bueno, bat, horrez aparte be, heldu ontzako, gazte entzako, eta dan ontzako, ez da. Uste dut, pantaialdia oso ondo etorri da kule, zer non ikusintzako oso ondo etorri da pantaialdia, eta pantaialdian txako be oso ondo etorri dela etorriako laser non ikusi. Eta, bueno, estadistiketan eta ibili gara ikusten, eta egizan askoz jente gehiago sartu da webunean, orden horreke, bueno, albiste hona da, ezta? Bai, beste danontzako, euskaldun danontzako. Bai, eske, azkenean, kaso askotan gertatzen zaiguna da, garrantzitsuna erreferentzia dela. Osa, zuk ez balin badakazu erreferentzia, oso zaila da topatzea gauzak. De hecho, nahi eta aprobetxatu, ja, zer non ikusi daude gauza batzuk, baino ez dago guztia. Osa, zoazte sartzen gauzak. Hori da. Bai, momentuz, ba, hor gabitzer, ez da, gu taldean izango gare bederatzi bat, eta hor gabiz aldogun einean edukie sartzen, claro, pastan dena, helduko da momentu bat, ba, ez dakit, igual laguntzaileren bat barko dugu, edo zabaldu barko dugu lan konturen bat jenteak laguntzeko, edo, ze, bere publiko ingen duen horri, egun pelikula edo eukigen duzen ankargeta, gero hasi ginen telesaiekin, gero sartu duz beste plataforma batzuk, argiako dokumentalak eta bar, eta hori uste tirure... Multimedia sekzioa. Bai, hori da. Eta hori uste tirure unetik bueltan gauzela, bai, berez egon askoz gehiago dugu. Pastan dena da, ba, bueno, aztie behar dela hori dana sartzeko eta elikatzeko. Txatean jarri du Arkakuso, eskerrik asko Arkakuso, zer non ikusiren esteka, orduan norbaitek ez balin badu ezagutzen, pues hor daukazue sartzea. Norbait da pertsona bat, vale? Norbaitek galdetu du, zer non ikusin eskusartzen dituzte edukiak, jo ez zelana? Badago lango zera bat, plugin bat edo errazten diguna kontua, eta da Filmafinitiko kodea kopiatu eskero, claro, Filmafinity egon behar da pelikula hori. Bai, baldin badeko guk kode hori sartute, automatikoki betetzen dugu ia dana. Orden horreke nahiko txu errezten dugu lana, bai. Bai, berez, bai, eskuz hartuten du, bai. Eta, hau da, kuriosidade totalmente frikia nerea, eh? Baina, kau, adibidez, bon, neri gustatu zaizkitasko, Movistarrek dauzkan edukiak, Movistarrek dauzka eduki pila bat azpititula dut euskeraz, daukatelako akordioa Eusko Jaurlaritzarekin tabar, eta orduan dauka eduki asko. Baina, asko kadukatu iten da. Eta orduan, nere galdera da, eta
zer non ikusin kadukatzearen hori manejatzen aizate horrengoz, oraindik ez? Oraingoz ez. Inin barko dugu olango botoiren bat, aktibo, inaktibo, edo momentu honetan ez dago, ez dakit, olangoren bat, inin barko dugu. Nik beti esaten dut, Movistarren zegon Schitt's Creek, neri asko ustentzen serie bat, zegon guztia euskeraz, pasatu da HBO-ra eta galdu ditu azpititulo guztiak. Osea, pasatu da euskeraz egotetik ez egotera eta te jodes, osea ez daukaztu besterik. Hor bat amatekin barko deu lan hori, ez? Nire ustez erakundeak dire horren atzetik ibili behar direnak. Hor, non horregon behar da, esaten deuena, ETB-k hau bikoiztu deu, Jaurlaritzak azpideatzi honek egin deituz, eta zu HBO, zu Universal Studio, zu dana dalakoa, jakin daizule, eduki hori dagoela eta imini behar dozule. Hemen txata galderak egiten nahi da, ilargi galdetzen du, eta jendeak gehitu ditzake, eta jendeak gauza gehitu ditzake edukia gehitzeko? Alegia, jendeak gehitu ditzake edukiak? Momentuz ez, administratzaileok bakarrik dekogu kontu betori egiteko, bai, bueno, posible da zabaltzea eta jendeari aukera hori emotea. Eta Arkakuso, galdetzen du beste goza bat, Twitchen bastante interesgarria dana, zen agian egun batean hitzein behar dut, agian gaur hitzengo dugu, agian beste egun batean, mio, klaro, gertatzen da, sareko euskarazko edukizorkuntza pilioa ez da ezagutzen, osea, daude mundu ezberdinak, ez, adibidez, agian sarean dabilen jende asko, ez ditu telesailak edo filmak kontsumitzen, eta alderantziz, filmak eta telesailak kontsumitzen ditun jende asko, ez du euskarazko edukizorkuntza kontsumitzen, orduan galdetzen du Arkakusok. Nik baut galdera bat, eta horra aukera legoke sareko edukizortzaileak bertan zerrendatuta egoteko, azken finean ere kontsumitzen den eduki bat dela. Gaztetxoetan erabek bereziki kontsumitzen dutena izan da, eta ez gaztek bakarrik, barkatu eneko. Dinozu Twitch-lariek edo... Twitch, abadibiez, euskarazko sortzaileak daude Twitchen, YouTubeen, TikToken, bai. eta askotan nik nabaritzen dut jende asko ez ditula ezagutzen. Bai, hori izango leitik beste atal bat zabaltzea, eta euskal eduki sortzaileak, eta bai, gu danedrako presgauz, azkenean gure asmoa da hori alik eta gehien zabaltzea.